Bakoitzak helmugara hurbiltzen zaitu, baita zure helmugara ere. San Miguel Liga. Arraunkada bakoitzak helmugara hurbiltzen zaitu, baita zure helmugara ere. San Miguel Liga. Agur terdi berriz, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Estropada eguna dugu gaur Bilbon, eta orain Bilboko hirugarren bandera izango dugu jokoan San Miguel Ligari dagokion hirugarren jardunaldia. Hori jotarrak hortxe dira prest. Hauten zuten zuguki. Karrilok, ez du zentimetro bat ere galdu nahi. Eta hortxe dira Mirotza ontziko gizonak prest. Horretan azeria da Aitor. Ez du zentimetrorik erregalatuko. Zer diazko bota behar da, hori gero irabazteko eta aldez aurretik abantailarik ez, Baserri. Bai, bere kabuz utzi ezkio ikusten da izea eta korrientean eraginez ontzia boia aruntze juten dela, horregatik esan du, bega, ez da zentimetro bare eta pixka bat, aurrekoak arraun txikiak, arraunketa txikiakin, tenso euki, estatxa hori ez, okatxa hori ez. Hor, mantendo, vale. Tentsioa nahi du, Aitor Karrilok. Hankeko lanetan, Unai Etxeberria eta Josu Indo, atxedena gaur Kolina, veteranoarentzat eta itxasorentzat, barruan dira, Lizarralde Istriborretik eta Ababorretik, Imanol Makazaga. Eta ez du, datu ezagutzen, baina iruditzen zait, aizeak bintzat, orain boloratxo bat, karri aldia duela. Boladarik handiena, orain dela minututxo bat, 17 kilometro orduko, batazbestekoa orain txanda honen atarian, 5,8. Aurrekoan, 3,2. Imanol, arraunen hasi pixka xoa. Pitin bat gora. Baina, badirudi, ekartzen ari da. Minutu erdi, oker espanago, hori da, guretako epaileak emandako azken oiua, arraunlariei. Suave, mantendor. Erne dira hori otarra. Geatu. Erne. Acaba el viento, Chiquitu. Ba! Hortxe dira! Aire de gracia. Bat! Bi, bukatu hartzia, ai! Carrillo makurtuta. Bukatu hartzia, ai! Segi estibo! Segi! Rogeita, zein parada. Baserrik zenbat hartu dituzuzu. Bai, nik 47 ikusti da arraunean luze oso, ez urduritasun horrekin, baina, karo, erritmo altxatzeko ezin da luze arraunekin, eta hauek hori jokoak aukeratu dute arraun luze egitea, eta 47 palada urten, ez? Hemen dira Castrokoak. Abante! Atzoko aistripu bat izan zela esan digu. 20 Javier Bilariñok, 20 segundu, Castron, dantza ikaragarria. Atentos! Erabaki du gaurkoari begira. Joseba Fernandezek. Abante! Iker Jimeno gaur, patroi lanetan. Prueba. Sigue! Erne Badoazeta. 2, 1, va! Abiatu dira! Hor da la marinera! Acaba! Gaur Pablo Casas, Marcos García eta Sergio Gondras hartu ditu Istriborretik, Ababorretik Javier Bilariño hankeko lanetan, espaldan Mario Arranz, baina tosta artean dantza handia eta besteak beste Pedro Laza Patiñok Istriborretik Ababorrera jodu gaur eta dantza handia eta noski hobebeharrez Joseba Fernandez ea, gaur nola moldatzen diren Castroko gorriak. 6 lagunek bakarrik, errepikatzen dute, atzoko tostan, marineran. Eta hemen dira, Zumaiarra. Erik Aristi, Iparre bai. Eman. Aginduak ematen zehatz, Jokin Guijarro patroia. Perfecto, listo. Marka no pueden bukaera, Salidan. Va. Bandera gorria behera. Barruko kronoa ere txast sakatu du Jokinek. Erritmoa palada, dena zaindu behar da. Bizi, hortxe Zumaiarrak. Eta urrengoa, bigarren txanda honetan astillero izango da. Hortxe da Ugaitze Mendizabal.
Gaur patroilanetan hortxe kokatu du Jon Salsamendik. Eta aipagarria 3 aldaketa, patroiare aldatu du Salsamendik. Atzo Cristian Garma aritu zen eta gaur Ugaitz Mendizabaletu aukera. Morales hartu du istriborretik eta baborretik Po eta Palazuelos, atxeden eguna Fragelarentzat, Gomezentzat eta Riosentzat. Eta ea ba, Olimpiarrerako saioetan hain trebeak ditugun gizon hauek hemen Ibaitzabaleko uretan nola moldatzen diren. Eta arraunlari batzuentzat, Mikel, 8 egunean goi-mailako 4. estropada. Hala da. Hauek gogotik jardun ziren Espainiako txapelketan, Sevillan, Zilarrarekin konformatu ziren Labradoresen atzetik. Eta lanean ditugu denak, Orillo, Castro, Zumaia eta Astillero. Tarteak oso txikiak dira, ez naiz hasiko datuak ematen. GPS-a markatzen du zulorik handiena 2 segundokoa da. Bai, eta laguntzi 2 segundoan barruan momenturo aldaketare hasi besterik ez dira egin batzuk eta hasi berria dire eta aldaketak izango direla. 300 metro, Orillo. Balizara iristeko eta ziaboga egiteko. Hor San Juanek, lehen txandako irabazleak, 4:47 markatu du. Apoia bindarri gabe eta bot espalda! Bot espaldatzea! Bot espaldatzeño! Lagun espaldai! Atzea! Atzea bota! Luze, eta mairu aladatan. Hor, babor, bukatu buka! Bai, niko geldiri bezala dago pixka bat gora egingo du, baina urre gogorra dira hemen erritmo ondia. Parealdia, izeak gainera orain, Lehen, goendala 6 minutu pixkate jodu, baina parealdian orain. Segi! Hamarsia bogai! Bat, gutxillo dia, Hor da mirotza ontzia. Hor bat! Arraunlariak ekin eta ekin. Hor iru! Haiba dike! Lau! Hasi dira maniobra egite. Mira! San Juanen denbora ez dute hobetuko. Segundutxoren bat gehiago bai, agian 4:49. Mira jo! Oidek estribador, amor! Baina Erne, orain etortzerakoan, abantailatxoa izango dute eta. Begira, ikusle lasai bato. Hor da la marinera! Esa txiki, Buena! Biena! Ba! Ba! Joseba Fernandezek prestatutako kuadrilla duzue, la marinera. Aldaketa handiak izan dituzte demoraldi honetan, baina ezan beharra dago, itxura polita eman dutela demoraldi aurreko saioetan. Eta atzokoa, kale kaskarrenetik arituta, ezin sakonean aztertu. Ea gaurko atez garrantzitsua da, gehienentzat, baina batipat hauentzat ere bai. Castroren denbora. 4:54. Orillo baino, 5 segundo gehiago. Eta orain arte jokatu den aurreko txandan eta baino denbora itxarrena, Bai, baina hor joan etorria egin eta gero hobeto aterako ditu kontuak, hori da. Momentuz beraz Orillok 4:49, Castrok 4:54. Eta Maria poliki goruntzi gotzen hasi eta hor antzemango dira txanda arteko gora bera hori. Baita, aizeare pixka bat orain badago eta hori ere bigarren luzean ari diren hoik alde daukate. Txanda honetan bataz bestekoa 5,6koa orain artean, aurrekoan 3,2 kilometro orduko. Zumaiarentzat 4:59 Orilloren denbora. Ez daude, xantxetarako Zumaiarrak, Xanti Zabaletak lan ikaragarri egin du negu honetan, errelebo hartu zion Lucia Olazagastiri. Atzore beren txandan 3. kale horretatik, 6. zailkatu ziren orokorki eta nik uste dut atzo lortu zituzten 7 puntuak eta gaur egiten ari dien lanakin berako lekuietatik eiz egitea.
Hortxe da, Astillero. Aurrekoari, abisua, Aiba Germán, Ugaitz Mendizabalek, eta denborarik onena markatuko du Astillerok. Aurreko erori zaio, Arraun txiki erori zaio. Arazoak, bai, 4:43 baina arazoekin. Eta begira, ze zabal ateratzen ari den, behar den bezala, espaldiatu ezin izan duelako. Izan duten abantailatxoaren erdia behintzat galdu dute hor. Bai, ontziak daraman abiadurakin, aurrekoak arrun txiki horrekin laguntzez diola ontzia jun egiten da, ez? Eta hor, segundo pare bat edo galtzeko aukera, ez? Hortxe duzu gora bera. Eta eskerrak hori, lotuta zeukala eta pixka bat errekuperatzeko aukera duka, ez? Bitartean, bai, ontziak balantza batzuk eta hor pixka bat besteak lagundu emerkote ontzian balantza horrei eta naspila hortan bat denbora galtzen da, ez? GPS-aren datoa orain ikusteko nolako galera izan duen Astillerok. Astillerok orain Zumaiari 4, Orillori 5 eta Castroren GPS-ak arrazutxoren bat badu eta ez dugu oraingoz hoien erreferentziari. Aizea gora, esan dugu lehen txandan 3,2 bataz bestekoa izan dugu eta bigarren txandan orain artean bintzat 6,2 gora doa, 6,5 une honetan. Baina mesedetako dute, bigarren luzea Ibaian gora tostela, aizea lagun daukate oaingo luze honetan. Aizea eta korrontea. Atzea bota! Atzea! Bukatu estribor, gehiago! Gehiago bukatu! Megatxe beste! Eta begira nola etorri den estropada eremuaren erdialdetik eta orain zabaltzen ari den ziabo gara trenerua trabestuta sartzeko. Derrigorrez, bestela akabu. Lekua estua da hau eta hemen derrigorrez lehorra aruntze etorri berda, abiadura ez galtzeko eta zabal ateratzeko. Lan erditan San Juanek 9 eta 46 markatu du. Hemen dator Orillotarren Mirotza. Begira kronoa, Baserri? Orain atera dezakegu ondorioa, Amar 0-0. Orioren demora lan erditan, Amar 0-0. Aurrera protagonistarekin, Ibon Gaztañazpi. Hori da, gurekin dugu Antonio de Diego. Antonio, buenos días, delegado de Castro. Bueno, ayer nos costó un poco quizás perjudicados por la calle y hoy en este primer largo, peor de lo esperado quizás, ¿no? Sí, de luego sí, nos tocó una calle malísima, pero hoy parece que va a ser parecido, ¿no? Hoy, a ver si ahora en los últimos 3 largos podemos recuperar. Muchos cambios hoy en la marinera. Sí, hemos hecho 5 cambios, pero yo creo que eso no tiene que repercutir en el barco. Mucha suerte y ánimo. De Diego jaunaren hitzak eta nahiko kezkaturik somatu dugu, Baserri. Lehen luzean ez dira ongi moldatu, ea orain lan erditan. Hemen datoz! San Juanen denbora 9:46, Orillok 10 markatu du eta segundoren bat gehiago Orilloren atzetik Castro. 10-0 Castrorentzat. Orillok baino 5 segundo gehiago. Hortxe dira. Kosta zaiote pixka ziago ematen. Untzia neko geldirik eta gero azteko hortan badago indarra taldean, baino nekez denbora galtzeko aukera da hori. Eta hemen Zumaia dator, Zumaia eta Orioren artean begira Zumaia. Segundutxo bateko abantailarekin. Bizi-bizi Zumaiarrak. Adator Telmo deun trainerua. 39 palada, Baserri. Eta pixka bat indartuta hori ziago gara sartzerako, ez? Hori da. Txampa txiki bat bezala, pizkortu pixka bat, momentu horretan gelditzen delako, aurretik abiadura hartu. 9 eta 49 Orillok baino segundo bat gutxiago, hor da Zumaia lan erditan. Lan erditan eta lan hona eginez. Astillerok orain Zumaiari 8 segundu, Zumaia eta Orio. Nola baita esateko 7-8, Astillero txanda honetan denborarik onena markatzen ari da. Ea lan erditan
zer esaten digun kronoak, zer adierazten digun. Hemen dator Astillero. Eta Ugaitz Mendizabalen agindutara. Berehala ekingo diote. Lanari ari dira maniobra egite. Germán Lópezek arraun txikia zartu, ea lehen izandako gorabera hori ez den errepikatze. 9:40 Beraz, txandako denborarik onena, baina San Juanek baino 6 segundo gehiago. Lan erditan beraz, eta bi txandetako denbora kontutan hartuta, San Juanena da referentziarik onena, 9:46, gero Tiran, San Pedro, laugarren lekuan nasketa eginda, noski, Astillero, eta Erne beraz txanda honetan zailtasuna handiago arraunlarien zateta. Momentuz, hor da lan erditan, Astillero nagusi bigarren txandan. Hain zuzen, gurekin dugu José Emilio Collantes, Astilleroko ordezkaria. José Emilio, buenos días. Ayer os costó, bueno, por esa primera calle, completar una regata buena, sobre todo en el primer largo. Hoy parece que le estáis dando la vuelta, ¿verdad? Sí, ayer hicimos un primer largo bastante mal, pero bueno, luego en los otros largos recuperamos y hoy parece que la ría se nos da bien. Este comienzo de temporada puede ser que estéis afectando quizás el Campeonato de España de móvil, que a la gente, a los remeros del Banco Móvil les esté costando todavía. Sí, todavía tienen que acomodarse a la trainera, recuperar peso y a ver si los podemos incorporar ya en las próximas regatas. Gracias y mucha suerte. Collantes jaunaren azalpenak, Astillero bigarren txanda honetan dotoreari da nagusitzen, baina lehen txandako referentziak hobeagoak dira San Juanek hor markaturikoak. Hor da hori jo. Buca, paciencia, vamos. Buca, eso es. Buca. Pulsa, Buquera. Uy, de tema Buquera. Ongi bukatu. Bukaera ona eman, behin eta berriz Aitor Carrillo. Bai, lemazainan lan hori da, pixka gogorazi, bakotxak egin berdun lana, ez horre, arraunean ja denbo pixka bat badamate, estropa derdia pasata, eta pixka bat tontotu ez dela egiten da, ja berrin horretan, eta hortarako da, ez, lemazainan deiak eta gauza bat pixka bat pizkortzeko eta zentratu azteko arraunlaiak, ez. Hemen da, hirugarren ziaboga hasi dute hori jotarrek, Erne begira, San Juanen denbora 15:03, hori jorena, 15 eta 17, urrutitxo, 15 eta 17. Eta oso iztu atera dira, ziabogatik, segituan, estropada eremuaren erdi aldera, bilatze aldera. Ordala marinera orain. Sensazio honik ez dute izango agian, edo auskalo, baina informazioa behintzat, patroiak hor erabili beharreko datu zorta hori, kezkagarria orain artekoa behintzat, baina hauen GPS-ak hor dara mate, baina arrazotxoren bat izan du, eta ikusiko dugu orain erreferentzia hartzen dugunean, ziabogan, zer dioen, zer adierazten duen kronoak. Bai, erreferentzi jator hori da, ez, ziabogetakoa orain arte egin den lana eta hauek egingo dutena, ez. Baina ikusten da... Baina begira kronoa. Hori jok 15 eta 17 eta hortik gora beste 5 segundo agian bai Castro. 15 eta 22. Ez dute asmatu oraingoz behintzat Castrokoek. Txanda barruan, beste hausnarketak ero ingo dugu, txanden arteko konparaketa, baina txanda barruan, momentuz argi dago laugarrena direla. Bai, orain arte hirugarren ziaboga hori, bitaldek mandute hori jok eta Castro, eta ikusten da hori jon alde, 5 segundoko aldea dagola, ez? Eta orain Zumaia sartuko da, eta gero ziago Astillero, orain arte txanda honetan denbora honena markatzen ari den taldea, ez? Hemen txedator, Telmo deun trainerua. Amabost eta 13.
Erne, lan ederra egiten Zumaiarra. Orio eta Castron aurretik. 15 eta 13 Zumaiak, Oriok 15 eta 17, Castrok 15 eta 22. Eta Astillero, kronoiek hobetzen ari da. Astillerok Zumaiari, GPS-aren datuak kontutan hartuta, 10 segunduko errenta, luze honetan tarteak haunditu zabaldu egin dira. Haizea poliki gora, 7,2 batazbestekoa, txanda honetan. Eta baita korrontea ere, Miguel. Bai, jakina. Lehen argi ikusi genuen oztotxoak eta geldi zeudela hemen, baina orain gero eta indar gehiagoz bultzatzen dugora, eta teorian behintzat, gero badakigu gauza arraroak gertatzen direla estropadetan, oraingo luze honetan, denbora, kondizioak behintzat, hobeak dituzte. Luze honetan bai. Ea ba. San Juan darren erreferentzia estropada amaieran, 19 eta 53koa izan. Hemen dator Astillero. Hankeko lanetan David Pérez eta Juan Zunzunegi. Eta gurekin, Jose Cruz Esposito, Oriotarren ordezkaria. Bueno, Jose Cruz, egunon lehenbizi. Arraunlariak gogortzea, zailtzea zela urtengo helburua, martxa honetan zailduko dira. Bueno, importantzia zen gaurko egunean adibidez, biharrengo txandan ateatzen, baina gauzak uste dute fiskat hogurtzen ari dirala, eta ez dakitze lortuko deune hori. Igual izango gara, ez dakit. Ikusin berko dugu handikan falta da, baina gaur ez gara sartuko biharrengo txandan. Momentu Zumaiarekin, pelea. Baina ez, bide zondo atzetik guazti eta ez da erretzen baina handia da kau, aizek eta guzti, baina ez da dirutzen, behar bai hasiko diogu Camargo hori eta Castrori, baina gehiago, ez dakit, urrengo tandok ikusi dira. Garko treneruan, bidebutari, lehenbiziko aldiz, San Miguel ligan. Bidebutari, bai. Bueno, guk gaina debutari bakarrik bezien Castrek asko dira, dakizu bezala, eta bueno, hortxe gabiltza. Estriborra daukau niko berria, eta bueno, denbora ber, lokuaz denbora hartzeko da ernazo pixka berdu, eta bueno, gaur importantia zen egotea bere lekuan, da, ikusiko dugu handik anota da. Eskerrik asko, Jose Cruz. Luze honetan dute aukera, lau ontziek. Oraintxe dute aukera segundu batzuk irabazteko. Den alde daukate, ez, haize pixka bat, korrientea ere pixka bat, baina pixka obedie mesede oalde izatea, ez mesede egiten dut. San Juanek 19 eta 53koa markatu du, eta ja 20 goragoaz. Seguimos gehiago! Atzeba gehiago! Atzebi gehiago! Hori jorentzat, 20 eta 17. Eta Camargok 20 eta 12koa egin du Jaun Andreok. Camargok 20 eta 12. Aurreko txandako azkenak, hori jorentzat orain, 20 eta 17. Argi dago, hemen txanda batetik bestera, badela koska baserri. Korrentea dela, izea dela, ikusi, orain arteko denbortan lehenengo txandan jokatutako lau taldeak ere aurretik eratu die, orain arte horiok egin duen denborakin konparatuta. Azken 20 hori eskatzen ari da Iker Jimeno, hor dator La Marinera. Erritmoa azkartuz eta azken metrok alik eta azkarren egiteko alegin horretan, ez? Astillerok orain 15 segundo Zumaiari, hori jokin erreferentzia hartuta 20, Zumaia hori jo baino azkarrago dator. Hauek hori jo natzetik, Castro txandako azkena izango da, 20 eta 21. Castro 20 minutu eta 21 segundo. Ustekabeko haundi xamarrak izango dira gaurko honetan ere Ibon Gaztañazpi. Hala dirudi, Castroren aldeko apustu egin dugu, nolabait gure artean goizean komentatzen genuen, atzore estropada laugarren galetik txukun zamarra egin zuela, baina begira, momentuz, azkena. Ez dute asmatu gaurkoa. Hemen dator Zumaia. Arreta ikaragarriarekin prestatu dute hauek demoraldia. Mamu antxe zuten atejoka, zailkapenaren zuloan ikusten zuten haien burua eta begira. Eta oso ondo aterako di gaurko estropada honetatik, Txanda honetan behintzat, bigarrenak izango dira, 20 eta 10 Zumaiarentzat. 20, 10, 60,
Eta Orio eta Castro utzi dituzte atzetik Zumaiarrek. Bada zerbait, Baserri, bada zerbait. Bai, bada, atzo txanda berian zituzten Zumaia 3. kaletik eta Castro 4. eta nik uste dut, atzean Castro bezalako talde bat ustea, egia esan berda, 4. kaletik ziela Castro, etzela eremu politena edo kale honena, baino nik uste dut Zumaiarrak gaur ere ia baldintza berdintzutan... Erne Astillerorekin, Erne Astillero, San Juanen denbora hobetu nahian, ez, 19 eta 54, ea bideo finishak zer dioen gero. Tarte hori oso txikia da 27 oraingoz ez esango dugu, oraingoz ez, baina Astillero txandako nagusia izan da, eta eunenekotan bakarrik San Juan aurretik, Astilleroren aurretik. Hau da beraz, emozioz beteriko erlojupeko saio honek eman diguna, bigarren txandan denborarik onena Astillerok, San Juanek momentuz behin-behineko zaikapenean 19:53, Astillerok 19:54, gero Tiran, San Pedro, Zumaia, Camargo, Orio eta Castro. Iragarkiak orain eta gero orezko txanda.